Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Osasun saileko gomendioi jarraituz, gure programazioa pixka bat moldatu behar izan dugu, baina hala ere aurrera jarraituko dugu. Beraz, has gaitezen. Has gaitezen gaurko komunikabidetako azalak aztertzen. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Albiste nagusiak dioenez, itxierak 200 milioi BPG-ko kostua izango du astean Nafarroan. Gainera, geldialdi ekonomikoak bi hilabete irauten badu, foru ekonomia 110%-eraino jaitsiko litzatekeela ere nabarmentzen du. Baita nazioarteko diru funtsak saihestezina ikusten duela atzeraldia Europan. Argazkiaren bidez aldiz, Iruña Parkek 8 solairu gaituta lehen pazienteak hartu dituela jakinarazten du. Bestalde, Nafarroan 100 heriotza baino gehiago izan direla azpimarratzen du, baina kasu berriak gutxitu egin direla. Gainera, hezkuntza sailak bigarren hezkuntzako 660 plazako lan eskaintza publikoa 2021-eko ekainera atzeratu duela jakinarazten du egunkari honek. Horretaz gain, Txibitek murrizketa gizarte laguntzekin osatzeko eskatu duela ere jasotzen du gaurko Noticiasek. Eta bukatzeko, azalaren azpiko atalean, hiru albiste nabarmentzen ditu. Lehenengoa, Lodosa kapela txiki etxetik kantari izan dela. Bigarrena, Bilabesek garbiketa karreta handiagoarekin egiten dituztela. Eta azkena, errausketa edo ehorzketak hiru parte hartzailerekin egiten direla. Diario de Navarrako titularra aldiz, Nafarrako industriako jardunaldi kaotikoa zaritzen da, gobernuaren dekretuaren atzerapenagatik. Patronalak eta sindikatuek erlojuaren kontra interpretatu behar izan baitzuten. Argazkian aldiz, etxez etxeko laguntzako hotela ageri da, eta Iruña Parkek gaixoak jasotzen dituela azaltzen da, ospitale Nafarrek ohe libreak izaten jarrai ditzaten. Bestalde, Nafarroako Unibertsitateak ikasturte presentziala amaitutzat eman duela jakinarazten du. Baita lehen hezkuntzako eta bigarren hezkuntzako lan eskaintza publikoa, 5700 izangairentzat 2021-eko ekainean izanen dela ere. Horretaz gain, tokiko saltokien mostradoreen atzean maskarak nagusitzen direla aipatzen du. Eta bukatzeko, bideodeiak nabarmentzen ditu bakardadeari aurre egiteko tresna gisa. Gara egunkarira pasako gara orain. Titularrak Confebaskek jarduera uzteari emandako erantzun gogorra nabarmentzen du. Argazkian, elurra ageri da udaberri estreinatu berrian. Horretaz gain, koronavirusaren inguruan beste zenbait kontu jasotzen ditu azalean. Alde batetatik, analisi bat eskaintzen du. PSOE eta Podemosen arteko itunarentzat erronka bat suposatzen duen egoera honen inguruan. Bestetik, sarraskia autonomian izenburuarekin komentario bat ere egiten da ale honetan. Eta bukatzeko, erreportai bat jasotzen du egunkari honek, salaketa etxez etxeko arreta kutsadura foku izan ez dadin. Gai aldatuz, Euskal Auziaren enbaxadore ilustratua izandako Antoniori ere, omenaldi bat egiten dio gaurko garako azalak. Berria ikusiko dugu orain. Albiste nagusia itxialdiaren fase zorrotza eztabaida gogorrekin hasi dela da. Horretaz gain, ilargi guztiak fantasiazko istorioaren filmaketa azken txampan etenda geratu dela aipatzen du. Eta EHUri ere tarte bat eskaintzen dio azal honek, 40 urtean jorratutako bide gorabeheratsua aztertuz. Horretaz gain, Jokin Altuna itxialdiari neurria hartzen dabilela jasotzen du egunkari honek. Eta Berria telebistan, aste arte eta ostiralero emitituko den etxeko leiotik saioa hasi dela ere aipatzen du. Bukatzeko, ahotsak neutroak ez direla dio, eta adimen artifizialeko ahotsek genero estereotipoak bikoizten dituztela. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Iruñerria elurtuta esnatu dela da. Gainera, bigarren hezkuntza eta lanbide heziketako lan eskaintza publikoa 2021 urtera arte atzeratu dutela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Nafarroan, azken egunean, 18 hildako eta 135 kutsatu erregistratu dituztela nabarmentzen du komunikabide honek. Gainera, koronavirusak eragindako egoera kontuan hartuta, Iruñerriko herri eta auzo desberdinetako bizilagunak babes sareak antolatzen aritu dira. Auzokideak laguntzeko asmoz.
Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, temperatura errekuperatu zeongo da eguerditik aurrera. Goizean, penintxula barnealdetik iritsiko den fronte batek elurra utziko du barnealdeko txoko askotan. Goizak aurrera gina ala, aire hotza erretiratu zeongo da, eta elurraren mailak gora egingo du. Eguerdi parterako, 600 eta 1000 metroren bueltan kokatuko da elurkota, eta arratsaldeak aurrera gina ala, 1500 metrotik gora. Arratsaldean zerua ia erabat estalita mantenduko da, eta tarteka euri pixka bat egingo du, bereziki barnealdean. Bihar, temperaturak nabarmen egingo du gora. Kantauri isurialdean, odeitza saretuago agertuko den bitartean, hegoaldean eta ekialdean, batez ere Nafarroan, giroa ilunagoa izango da, eta euria egiteko probabilitatea handiagoa izango da zonalde hauetan. Kantauri isurialdean, eguneko maksimoak 15 gradura gerturatuko dira, eta hegoaldean bizpairu gradu beherago geldituko dira. Goazen orain gaurko eguneko efemeridekin. 1586ko martxoaren 31an René Descartes, filosofo eta matematikari frantsesa jaio zen. Gainera gaurko egunez ere, baina 1727an Isaac Newton, ingeles, zientzilari, fisiko, filosofo, alkimista eta matematikaria hil zen. Horretaz gain, 1889ko martxoaren 31an, Eiffel Dorrea inauguratu zen Parisen. Eta 1972an, Alejandro Amenabar zinemagilea jaio zen. Bukatzeko, gaurko egunez, baina 1984an, José Escobar Saliente, Zipi eta Zape eta Karpantaren autorea hil zen. Kaixo, Elios, zer moduz? Egun hono, zongi, eta zuek? Ba, hemen dik, etxetik lanean, aldugun moduan, zu bezala, ez? Suposatzen dut, guztiok antzeko? Hori da, bai, etxetik lan, nahiko lasai eta nahiko gozo, ba, etxean egotaren abantaiak, baina egia zan, bai, nahiko garai eroa guztiontzat. Faltan botatzen duzu bulegoan edo lankidekin edo jendearekin kontaktuan egotea lan egiten? Bueno, bai, bai, egia zan horren falta nabaritzen da, bai, ohitura batzuk hor egotea, bueno, normalean Iruñeko alde zaharrean egoten gara, eta hor kanpitxo hartu eta osa komentatu, eta, bueno, askotan nire tokatzen zaite bakarkako lana, eta etxetik batzuetan aritzen naiz, eta bilgura donostera joan dana, eta, bueno, egia zan etxe zulo ere ba naiz, eta esan bezala, ba, nahiko gozo, eta lasai bai gauzak ezberdina dira, eta hemen goero mena ere nabaritzen da, eta, bueno, no izan behin ere, hainbat bideokonferentzia, eta izaten ditugu, eta horren arabera kontaktuan gaude bai. Orduan, momentuz gustora, ez zaizu luzea egiten ari, ez zara aspertzen behintzat. Ez, hemen saiatzen ari naiz, ba, egunerokoa egiten, etxetik lan, eta, bueno, etxeko kontu guztiekin ere ustartu behar, eta
eta hoxe, bai, oikor dut egia, bera, bueno, egia zan, ni komunikazioan aritzen da izenez, ba, askotan lanak ez daude lotutare hor dut egia zehatz batekin, eta, bueno, ez dakit, guztiko marretan ezin badagin, ba, iluntzutko behatzetan egingo dut, edo, dena delako, bera, bueno, oiko rutina guan ditzen, bai. Ez du gaipatu, baina hori zuk aekan egiten duzu lan, ez? Aekako komunikazio arduraduna edo, zara? Hori da, bai, aekaren komunikazio zerbitzuan nabil, eta hori dela eta, ba, bueno, tokatzen ari zaigu egun hauetan ere, ba, koronavirusaren bueltan sortzen den zurrunbilo, bai, aekaren barruan, ba, hori ere komunikatzea, bai, barne mailan, eta bai, kanpora begira. Eta gero bestetik, ba, bueno, bai, ere testinguru honetan saretzen gara hainbat kontu ere eskaintzen ere, ba, ikaslei begira, edo, bueno, zare sozialek idez, oro harre jende guztiari eskaintzeko. Eta bestetik, ba, ba, bueno, oiko lanak edo urteak zituen hainbat proiektu, ba, ere bideratzen, ba, ba oiko lanak. Bai, komunikazio mailakoak, eta dibes, pues, bi ordu barru, ba, ziberbilera edo bidekonferentzia daukagu, ba, horren urteko korrikaren prestaketarekin lotuta dagoen gai bat, ba, bideratzen dut, adibidez. Orduan, zuek jarraitzen duzue funtzionamendu berdinarekin, baina moldatu behar izan duzue pixka bat online egin behar izateko, ala badaude jarduerak ezin direnak egin, eta bertan bera utzi behar izan dituzue. Bai, oroar, heldu diogu guztiari, bai, argi dago, gure lehentasuna aekan izan dela, ba, ikasleek harremanik ez galtzea euskararekin, eguneroko funtzionamenduarekin, izan ere, gure jarduera nagusia, ba, ba, irakaskuntza da, euskara eskolak, heldu izuzenduak, eta, bueno, hor ere, mundu anitza eta zabala dago, eta argi dago, ba, online ikastaroek ez dutela inolako eraginik somatu, hauteko hezkuntzare sistema ez hainbeste, eta, bueno, bai horre gako nagusi izan da, aurrez aurreko taldeekin lanean segitzea hasieratik, eta hori lortzen ari gara oro har, bai, talde guzti-guztiak, ez bat izan, ba, batzetan administrazioarekin lotutako taldeak zirelako, edo goitza zehatz batean zirelako, eta egual, ez dakit, askotan ere, egual, Nafarroan ez da kasua, da, bueno, EAM, badira, erizainez jositako euskara taldeak, eta argi dago, bozileke momentu honetan eten direla, edo zakiritzako taldeak, eta barez, edo hemen ere, baina oro har, bai, irakasleak etxetik ere ari dira, baina, eguneroko lanean, ba, ikaslekin, oro har, alba da, argi dago, ikasle batzuk ere, gurasoa, direla, umea dituztela, eta bueno, horrek ere, oztopatzen duela egunerokoa, edo pero bueno, egia esan, erizaina direla, edo beste, edo haien lan jarduena handitu dela, ba, segun zelan daukaten, eta etxiko eromena ere, ba, guztetzat, bada. Baina oro har, teknologiak albibetzen dituen aukerak baliatuz, eguneroko harremana dago, plataforma batzuk bidez, ba, egunerokoa bidaltzeko eta egin dezaten, bideokonferentziak ere ikasleekin, WhatsAppez, telefonoz, eta hori guztia oro har, mantentzen ari gara, eta gero, pues esan bezala, gainontzeko bizkataekaren mundu handi honetan, ba, gainontzeko jarduerekin ere berdin, ez, ba, mintzalagun proiektuak ere dituen bat herritan, eta hor, pues hor da biltzen mintzalagunak ere WhatsApp taldeetan bideokonferentziak egiten, apirileko aizu eldizkaria, ba, ja prestago, da, torren astean kaleratuko dugu, beste modu batez, baina horretan ere graekan, eta bueno, normalizazio proiektuak ere baditugu adibidez osasunarekin, Nafarroko Legebiltzarrean, parlamentuan, eta bueno, horiek etxetik badira ere, ba, proiektu horien jarraipenean, esate baterako, ba, ere, jarraitzen gara, alden bezala, batzutan igual erritmoa okituta, baina, bueno, horretan gabiltza, bai. Eta orain mundu guztia, bueno, edo jende gehiena etxean dagoela, nabaritu duzue agian, zakit interes gehiago kurtsoak egiteko edo jardueretan parte hartzeko online, nabaritu duzuen nolabaiteko interesaren igoera? Bueno, justoren astelenean kaleratuko ditugu edo bi zabalduko ditugu apirilan hasiko den online ikastaroak. Orduan agian astelenetik aurrera gehiago
somatuko da, baina, bueno, bai, bai, oro garrez, ez da horla ikastaro berririk ere zegoen, eta pixka bat egolan ikastara goi izan bezala astenetik aurrera zabalduko ditugu, eta bai, bai somatuko da bereziki, bai, ez, bueno, aizu aldizkaria ipatu dugu, bai, bueno, egin dugu, bai, horre, adibidez, atal berri bat, bueno, ya amabos protagonista pasadea atal horretatik, euskara ikasleak dira, eta bueno, egin dugu bilduma bat, eta hori zabaldu dugu, eta argi dago, bari, saizkoldiztarian, edo adukioetan, bisintak eta horrelakoak igoko direla, pasaren urtean ere kaleratu genuen proiektu berri bat, bazen horrela podcast bidezko zail bat, eta igo gaioa izenekoa, eta hori ere pixkat gogorazi dugu egun hauetan, eta horra ere, ba, interesa euskara ikasle zentako bizkate proiektu mimatuak edo genituen eta hori bizkat berreskuratu edo berriro erdigunera ekarri ditugu eta hori da horretan interesan ditu dela. Eta etorkizunera begira, uste duzu geroz eta joera horrelakoa izango dela, gauzak online etxetik egitearena? Hala ez duzu uste hau mantenduko denik? Bueno, ez dut uste hau mantenduko denik, baina bai argi dago, oza, ez dut uste esan nahi dute luzerako pixkat hain bizitza baldintzatua edo pixkat nora ezean jakin gabe askotan ere horren badakigu apriaren amaik arte pixkat zein den gure azkenean ez da ekaren zera, zein den jendartearen edo gure herrietan dagoen giroaren ardatza ez, zari dago apriaren amaik arte badakigula antzera jarraitu behar dugu, lakurien amabetik aurrera, ba, batek daki, bolta zen modu maiakatuan izango den, bizkat ez egura guztiz berria da. Hori esan da ere, bizkat irakurketa orokorra, ba, argi dago nik uste dut ere, ba, egura honek, agian askartuko ditula ondorio posgarri edo aurrera pauso batzuk, eta horiek izan daitezke bai lan egiteko moduan, edo ikaslekin, ikasmetaina prezikaziatzera joz, ba, ikaslekin harremanak edukitzeko moduan. Argi dago agian ikasle batzuk ez ituztela adina tartean, edo iturak tartean, trebesia edo itura teknologia dituen bat aukerak baliatzeko, eta sasoi honetan ikasiko dituzte, bai aukera teknologiko batzuk, bai ezagutzen ez dituzten baliabide batzuk, eta sortuko dira posagian harreman berriak ba, irakaslearekin, ikaslearen artean, eta ikusiko dute ba, mundu osagarri bat ere badagoela, ez du ordeztuko aurrez aurreko taldeen irakaskuntza, baina bueno, orain istripuz edo behartuta sortu den mundu osagarri hori, ba, mantendu alko da lepo askotan, eta hori berez ondorio posgarri bat izango da. Eta oroan ikasleak pozik daude formula edo lan egiteko modu berri honekin? Oroar, bai, gehienek heldu diote zerari, argi dago batzuek zintasuna erakutsi dutela, beste kontu batzuk tartean, eta batzuetan ere, bai, argi dago, ba, leku guztietan bezala. Ohitura edo kasu beti izaten den bezala online irakaskuntzan ez da orain guztiz planteatzen den, bai argi dagoela harremanik hemen taldean egiten dira jarduerak askotan talde osoa batera sartzeta eta bar, baina dago disiplina bezalako konzeptua edo gaitasuna garrantzitsua dela, bai badute egunero edo astean hainbat egunetan euskaltegira joateko edo ez da nora joateko, hori bada horre egiten alegin polit bat euskara ikaslea, baina horren behar da bizkat alegina egian ere ja, pues bueno, zure txea, zure zoik orduetan, ba, baina hori behar posik mundua ez delako eten ikastari dago kionez, hori bai somatzen ari garela, ba, leheneko momentutik, ba, ostidal batekin izazen pixkat horla mundu berriaren ere hasiera eta bueno, osea, teburua zen, baina astelenetik aurrera ohiko ordutegian, ohiko irakaslerekin eta ikastaldeak pantaila batean edo chat batean hori izan dutela eta hori eskartu dute. Eta uste duzu krisialdi honek edo egoera berezi honek eragin duela euskarazko baliabide gehiago jartzea eskura mundu guztiarentzat internet bidez? Hori da, bai, hori bai izan dela beste ondorio
posgarri bat, ba, izan dugula aukera, ba, askoz baliabide gehiagoren berri edukitzeko, zabaldu direlako, sortu direlako ere, hori bai, euskarazko edabidetan, ari zareten bezala, eta hainbat eragilek, eta ez da bakarrik badalan bat, antolatzea hor bueltaka zebilen guztia, eta zure jartzea, hori ere posgarria da, eta gero itzelare bada basortzea, testiguretan sortzea herri, askotan bada argi dago, ba, saturazio handi bat ere badagola, ez? Gaur egun, telefono, e-maila edo edabidetan sartuz gero, adirian 50 ordu behar dira, oso 24 ordu dan egun bakar batean partekatu den guztia, doi poden guztia, ba, barreratu alizateko, da, zure buruan antolatzeko argi dago ere, bueno, luzea da kontua eta luzea da bere euskera ze bizitzea eta nalakoa, eta arduan gaur edo bihar aprobetsatuko ez ditugunak etxi aprobetsatuko ditugu eta hor egongo dira eta uste barratzen izango dut ba, hoiek biltzen jarraitzea eta bila bete barru egora normalizatuago batean edo udako egun tontuetan ere ba hori ikusteko ze baliabide sortu diren, ba, zientzia egiteko etxean familian, edo ikusteko podcastak, edo zentzuteko podcastak, edo ikusteko bestelako bideoak eta bar. Orduan, azken finean, zuentzat berdin jarraitzen du guztiak, ez? Moldatu behar izan duzue, baina ez duzu uste ondoriorik izango duenik aikak egiten duen lanarentzat edo? Oso, ondorio, bai, esan nahi dut, ondorio bat, oze, hau, esan, asidan esan bezala, eromen handia suposatu du asidanik, eta, oso, diego, bitu behar esan dugu, eta, bueno, esan, emologia gemati dituen aukera baliatzen ari gara, baina hor ere, lan azkar bat egin behar izan dago guztia, ba, dolatzeko eta bar, eta dena itxita egonda ere, eta eromen horren barruan, gure lehentasuna izan da, euskate, lanean segitzea, eta bereziki, esan bezala lehentasunez, ba, igual, euskara ikasleek, eta, bueno, gure gainontzeko erabiltzaileek, edo gure proiektuetan lotuta da den guzti, ba, etenik ez esomatzea, harremanik ez galtzea. Eta horretan, beste erabatean, zir ikusirik ez daukan beste modu batean, ba, lortzen ari gara. Hori de, gero orain batek daki, ba, ba, ze ondorio izango duen, eta pizkat aztertzea gara nola joan diren eta bizeko egunak, informazioa jasotzen dira, batean egon euskaltegi ditu Euskal Herri osoan, desberdina izango da hiriburu batean, herri txiki batean, desberdina izango da egunero, remana da batenak, irakaslearekin, astean bitan dutenak, eta bai, ba, dago gero, bueno, foruko barnetegiaren itxita, eta, bueno, eta bizkate maiatza ekaina udan bat horriko den, bara ikusi behar dugu, bai, hori bizkaletasunez baloratuko dugu orain zer moduz ari garen, ematen du lortzen ari garela bizkate harreman hori mantentzea, baina, bueno, hori argazki oso da jaso behar dugu, eta jamo gara baloratzen, bai. Eta ikusi beharko da ere, ez? Online, orain online hasiko dituzuen ikastaroek zer nolako harrera izango duten. Hori da, bai, bere aurre ikusita zeuden, zan edut, abian daukagun guztia pixkata aurkituta zegoen, bai, bai, ikus daitekan, ba, harrera ondiagoa dagoela, bueno, hor behintzat guk aukera hori emango dugu, pixka bat, Euskal Herri osoan dauden 12.000 ikasle hori ez gain, ba, jende berria sartu nahi bada pixkat Euskaren abentura horretara aurten bertan, ba, online ikastaroetan aukera duela, ba, zurrengo berrien zain bai. Orduan, orain jendeak denbora duela, animatu dadila, ezta? Kurtso hauetara. Hori da, hori denbora hori antolatu eta denbora harrapatzen badu, ba, dauka aukera polita bai. Ba, mila esker, Elios, kontatzeagatik, guzti hau. Eskerrik asko zuei, bai, egun hon. Eta segi lanean, mila esker. Bai, zuek berdin, aio. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin.
Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Aritz, zer moduz? Egunon, ongi, benga biltza, lanean. Lanean ibilizara, kontaigun zuzer egiten duzun zuk. Bai, bueno, ni embutioz harrietan egiten dut lan, harrieta familiakoa naiz, eta bertan, pues, estebeteak egiten ditugu, beste arategi eta pues, supermerkatu edo hipermerkatu batuetara eramateko, jendeak jan dezan, jateko izan dezan. Orduan zuen... Azkenean, iso batuta gaude gure etxean, baino bazkaldu, afaldu eta hori jarraitu behar dugu, batai. Orduan zuen lanak berdin jarraitzen du? Koronavirusaz, bai? Bueno, azkenean deno kaldatu dugu pixka bat gure egiteko modua eta hori, baino bai, azkenean esentzial hauetakoak gara eta jarraitu behar dugu, ere hemen herrian badugu denda bat, likadura denda bat, eta irekita jarraitzen du. Bai ere tabernatxo txiki bat daukagula, eta hori itxi behar izan genuen lehenengo momentutik, baino bestearekin jarraitzen dugu. Eta hartu behar izan dituzuen neurri bereziak, lehen egiten ezten dituztenak? Bai, azkenean, protokoloa pixka bat jarri behar izan dugu, saiatu behar dugu pixka bat distantzia mantentzen, aldugun neurrian, zer azkenean badugu pues, gure fabrika modu batekoa da, eta pixka bat hurbil gaude, baino taldeak badira pues, bakoitza bere lekuan, eta saiatzen gara, pues, aldugun neurrian, ba, distantzia hori erabiltzen, ba, ditugu pues, gelak eta hori eskuak asko garbitzeko, garbitzen ditugu pues, zola komunak bi ordutan pasatzen dugu pues, garbitzeko pixka bat, pues, manillak eta horretako gauzak, baina horrela, bai, jarretzen dugu. Eta produkzio aldetik mantendu duzu berdin, ala aldaketaren bat izan da? Bai, mantentzen dugu berdin. Bueno, hasi zenean krisi hau izan genuen erokeri kolektibo antzeko bat eta jende hasi zen asko erosten eta izan genuen horri erantzuna emateko egin behar izan genuen lan asko. Eta orain ja pues normaltasuna iritsi da. Eta bueno, pues, egun batzuetan egiten dugu pixka bat gutxiago, bestetan gehiago, eta horrela jarraitzen dugu. Baina, bai, gure prozesuak berdin jarraitzen dute. Orduan, hasierako esan duzu histeria horretan zain, jendeak jarraitzen du berdin erosten? Produktu berdinak eta kantitatea berdinak? Bai, gobernuak esan zuen moduan, abastezimendua izan behar, garantizatua izan behar zuen, eta orduan, pues, elikadura dendak edo supermerkatuak eta hori jarraitzen dute irekitak, eta hori jendeak erosten du normal, edo behintzat egun batzuetarako, igual egunero ez ateratzeko, baino azkenean jarraitzen dugu ia-ia pues, beti bezala. Eta uste duzu ondorio ekonomikoak izango dituela krisi sanitario honek? Bai, dudarik gabe izango dituela, badira enpresa gehienak itxi bai izan dutenak, edo eta langile asko lanik gabe gelituko dena, bueno, azkenean ezin da jakin zeren inoiz ez da horrelakorik gertatu, baino araz, dudarik gabe gertatuko dela kristo krisia. Eta dakizera ingo dituek, baliatzeko pixka bat, baino
baina bai, nik uste bai ondorio latzak izango dituela, gure gizarterako. Eta zuengan, konkretuki, zuen enpresarentzat, uste duzu ondorioak izango dituela ere? Bueno, pues azkenean denok gaude gizartean sartuta eta jendeak ezin balin badu erosi, pues denok izango ditugu ondoria. Espero ezagu denok lanean jarraitu izatea, hori da gure helburu nagusia eta bueno, azkenean esentzial hauetakoak izan da, pues igual oraindik ez du hainbeste nabaritu. Baina, a ber zer gertatzen den. Orduan, eta kezkatzen zaituzte pixka bat etorkizunak? Ala lasai zabiltzate? Bai, noski kezkatzen gaituela, gure aldetik eta gure ezaguren aldetik, gure familiaren aldetik, denen aldetik, a ber zer gertatzen, egoko gara aten, a ber. Eta, bai, lan ez aparte edo, zure, osea, zuk pertsonalki nola ari zara bizitzen konfinamendua? Aldaketa asko izan ditu zure bizitzan? Suposatu ditu? Bai, azkenean, bueno, nabil etxetik lanera eta lanetik etxera, eta azkenean, pues, badute emaztea, baditu txeme alaba, eta, pues, emendik agatera, eta iristen eiz etxera, etxean sartu baino lehen kentzen dut arropa guztia, ba, noa zuzenean dutxara, eta... Bueno, pues hortan gabiltza, aurrak 2 eta 5 urteekin, pues etxean sartuta izatea, pues azkenean aldatzen dizu bizitza, bai. Eta esan zen ezakit, zerbait ikasketaren bat edo jaso duzula egoera honetatik? Edo ausnarketaren bat atera duzula? Bueno, pues azkenean, pues garela, pues... Hain virus txikia jarri duela hankaz gora gure sistema guztia. Ez dakit, azkenean denok gabiltza munduan zehar leku batetatik bestera bidaiak oso erraz direnak, eta baita ere, pues, produktu likadurekin, eta, bueno, pues, leku batetik bestera, ez? Ez dakit, jan dezakegu, pues, piperra, perutik ekarritakoa, ez dakit. Zerbait egin beharko zen. Ez dakit. Globalizazioak baditu bere gauza honak, baino arti dago badituela ere bere arriskuak. Orduan zuk uste duzu neurriak hartu beharko liratekeela etorkizunean? Noski bai, eta azkenean lehenengo aldiz gertatzen denean horrelako zerbait, ez balin baditugu neurriak hartzen, nik ez dakitara zintzuk izan beharko duten, baina ez dakit, norbaitek hautatu beharko du eta neurriak hartu. Berriro gertatu ez dadin, eta gertatzen balin bada, behintzat prestatuagoak izateko. Eta orain, ausartuko zinateke, esatera zenbat denbora uste duzu, zenbat denbora gehiago iraungo duen egoera honek? Ni ez naiz especialista, ez dakit. Momentuz badakigu apirilaren 14 arte konfinamendua oraindik gogorragoa izango dela, espero dezagun horrela behintzat kurba famoso hau apaltzea, eta gero pues ikusiko dugu ere nola ateratzen garen. Ez dut uste denengo momentutik aterako garela bereukan bizitzarekin, ez dakit, a ber zer gertatzen den. Garrantzitsuena da, krisi honekin bukatzea, eta batez ere osasun krisiarekin. Denean hori, jendea hiltzen ari da. Eta zuek enpresan, Arrieta Embutidos enpresan edo, egin duzuen nolabaiteko aurreikuspena? Ez dakit, erabakitzeko ea neurriren bat hartu beharko den, etorkizunean, edo beste modu batez antolatu, momentuz, esaten dizut, helburu nagusiena dela denak jarraitzea. Geunden guztiak, krisia baino lehen geunden guztiak, lanean jarraitzea. Hori da, oraindik, lanean jarraitzen dugunez, oraindik ez egun jarri situazio hori, egoera hori. Orduan joango zarete ikusten, ez? Ea zer gertatzen den, momentuz... Bai. Momentuz normal jarraitu lanean, ez? Bueno, normaltasun berri honetan. Bai.
Hori, bai, pues ta berlan genituen langile batzu, pues pasatu ditugu fabrikara eta oraingo zorrela jarretzen dugu. Eta hau, bai. Jasangarria da, orain momentu honetan duzuen antolakuntza edo? Bai, momentuz bai. Momentuz bai, azkenean ni familiako laugarren generazioan egiten dut lan, eta bueno, pues azkenean ia egun urte edo egun urtetik gorako enpresa bat edo negozio bat gara, eta bueno, pues azkenean pues daude pizka bat prestatua, ez? Bai, pasa dira. Ja, saiatzen zara. A ber, momentuz bai, momentuz jasangarria da guretzat bai. Ba, mila esker Aritz kontatzeagatik, nola zabiltzatenan eta bai. Ea laister konpontzen den egoera guzti hau eta normaltasunez jarraitu dezakegun guztiok. Hori da, hori espero dezagun guztiak. A ber, alik eta lehen denok gure bizitzara bueltatzea eta jendea sendatzea. Ba, eskerrik asko eta bitartean zaindu eta ongi izan. Bai, berdin. Eskerrik asko zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Kaixo egunon, Olaia. Kaixo egunon. Zer moduz? Ongi, etxean egunak pasatzen, dene bezala ez. Zui, Iruñakoa zara? Atarriakoa. Eta zer moduz dara mazu konfinamendua? Bueno, egia esan, neko ongi momentuz. Egia pasatu dira, eta bueno, ongi. Etxean hiru gara, laba txiki bat daukagu, urte terdikoa, eta bueno, ba, berari proposamenak egiten eta berari jolasten eta ba, ikuste orduak azkarrago edo pasatzen direla. Orduan momentuz ongi dara mazu ez dakit, ez uzarete desesperatu. Bai, momentuz ongi. Ez momentuz ongi, irari ere gurekia ongi dara, baina bueno, guri penas gueldua gara eta bueno, ba, pues aguantatu dezakegu, niri pena ematen dit, bai, gari urte terdikoa dela, eta, bueno, pues, kadera zateratzea, korrika egitea, baina, bueno, pues, tokatzen dena da, eta horrela da. Eta gero, zuk ere baduzu nolabaiteko harremana Mirabaiez gozotegiarekin, ez? Ba, nire koinata, Arantza. Eta nolakoa da negozio honen egoera, oraintxe berdan? Ba, martxoaren 17tik itxita daude. Egia da, hasiera hasi zirela obradorea langile bat lanean eta gozotegian dendan beste bat, baino jendea etzen joaten, orduan erabaki zuten iztea. Bederatzi langile dira, enpresa txikia da, eta haiekin hitz egin ondoren, ba, erabaki zuten erte bat egitea. Gogorra da nintzat, eta bueno, ba, hori erabaki zuten. Eta, bai, Arantzak erarazi didala, ba, eskertu nahi dira langilei, egoeraren aurrean jaso duten babesa eta ulermena. Orduan, hasieran zabalik mantendu zuten, baina jendea ez zen eskalera ateratzen, ez? Erosteari utzi zion? Hori da. Bai, eta itxi zuten guztiz, ez dute, eta hogiri izatzen da, dena itxita dute. Eta honek ze ondorio izango ditu negozio honengan? Bueno, azteko ertea aipatu duzu, baina etorkizunera begira ze asmo edo ditu, badakizu? Bueno, etorkizunera begira, dena pasatzen denean, pues, alik eta azkarren edo alde moduan, ba, normaltasunera itzuli. Ez daki gure zenbat iran goduen.
baino nahi duna, normaltasuna itzuli, eta, bueno, ba jendeak auzoan kontsumitzen jarri dezala, auzo bizitza egitea, ez? Azkenean, komertzio txikietan ez badugu kontsumitzen edo ez badugu erosten, familia txikiago behi edo, eta auzoari bera ez diogu bizitza ematen. Orduan ikuste lehen baile normaltasuna itzultzea nahi dute, nik uste denek bezala, eta enpresa txiki asko bezala, eta gu denau bezala. Eta momentu hauetan, adibidez zu bizitzaren tokian, auzoko dendak itxitak daude gehienak, nahiz eta agian elikagaiak saldu? Bai, elikita dagoen bakarra dira, supermerkatua, batzuk, eta gero okindegiak bai, ez dute kaferi zerbitzatzen, ez dute, ogia bai saltzen dutela. Baina etxetik hurbilitu di okindegi eta ogia bai, oza, bakarriko itzeko dutegia daukate, zortzitatik ordu biak arte, doiruak arte, eta ogia bai saltzen dutela, eta gero farmaziak. Hori da irekita dagoena hemen atalduan. Eta uste duzu, bueno, etxean geratu behar honek eta krisi sanitario honek jendeari hausnarketara bultzatzen duela? Nik uste dut bai, etxez, agian, niroen nahi bidez, iruak ari gara denbora asko elkarrekin pasatzen, goxo etxean, eta normalen ez duzu aukera hori. Lana bat lanean, besta lanean, aurre eskolara, batzuetan aita zita matxi gaten dira, iragiren bila aurre eskolara guk ezin dugulako. Orduan nik uste, igual baloratzen ditugula lehen baloratzen zenituen gauza. Gauza txiki asko baloratzeko aukera edo ematen digula. Lagunekin ez ikustea. Horren erabiltzen dugu asko, bideo llamada hauek edo badago aplikazio bat etxi dugula, zortzi pertsonen dako lekoa dagoela, ez? Zortan zortzi lagun artean hitz egin dezakezu. Lehen hori ez zenuen egin, beste gora batean ez zenuen hori egin, baina azkenan lagunek hitz egitea, beste gain bat zuetaz hitz egitea ere polita da eta pixkatokin mantentzera, ez aurpegiak elkar ikusi eta hitz egin eta kontaktua mantendu. Eta auzokoekin duzun harremana nolabait aldatu da, agian orain estuagoa da. Egia ziren zara asko elkar ikusten, ez? Ni bani banoa eruzketak egitera, edo biarratera, ez inorekin topatzen. Elkartzen garen momentua dira, legiora zertzenean, bai arropa edatzera, edo balkoira, edo, eta hor bai, agian ikusten duzu auzokidea, eta lehen, haupa bat bakarrik esaten zenion, eta orain bai galdetzen diozula egokari buruz, etxean hola dauden, ongidara maten, eta berako gauza, ez? Orduan, bai izan daiteke, ezakita remana estutu dela, baina gehiago hitz egiten dukola edo gehiago komunikatzen garela, lehiotik lehiora. Eta hori, etorkizunean, uste duzu mantenduko dela? Agian, orain, hau bukatzean, kalean topatzen zaretenean, mantenduko da hori, elkarrizketatxe hori? Ba ez daki, baina ni uste positiboa, duelte izango litzatekela hori mantentzea, ez? Egoera txar edo kaskar batetik, zerbait positiboa atentzea, beti positiboa da eta ona da, ez orduan. Nik uste mantenduko denedo ez daki, baina gustatuko litzatekela bai. Askotan, haupa bat esan, bueno, batzutan nahikoa da horrekin, harian ez dut mitzegin nahi momentu horretan, edo baina, bueno, pixka bat harreman hori zabaltzea ere, ba, usatuko litzai dake, bai, polita izango zen. Eta ze ondorio gehiago uste duzu izan ditzazkela, krisi sanitario honek? Ba, izaiatzen gara ez dugu asko telegintza ikusten ez, baina, bueno, beti gai berdinarekin ez egotea gatik, baina azkenean, bueno, ba, krisi ekonomikoak, lanpostuekin zer gertatzen den, azkenean, nik uste guri gehien kezkatzen dut gara, jendeari, jende arruntari guri, gure gan izan ezaken eragina. Adibidez, nire bikotearen enpresaren erte batean dago, horretan gain ere produktibitate ere bat ere egin dezakete, ba, egoera honekin gehi beste egoera atzeti dagoen egoz egoera batzuen gatik lan askorik izango dutelako, orduan noiz arte luzatuko da erte hori, zer gertatuko lan postuekin, bueno, ba,
askotan, bai, hor kezka dago, nik uste ea, honen ondoren, zer gertatzen den, gurekin, jende arruntarekin. Orduan bereziki ondorio ekonomikoek, ez, kezkatzen zaituzte? Bai, hombre, a ver, osas, ez dakit, ez dakit, gero, hau ere, gero dute bakuna bat egingo dutela, bakuna bat omilio bat ego edo, beste guan atratzen, tipo bat hitz egiten urte terdi behar dela, osa, osasunaren inguruan ere ez dakit nolako ondorioa izango duen. Orduan, bueno, bat, bioien ikusi gai izan daitezkela potenteenak edo ondorio ez dakit. A ber, ez dakitzen. Eta noiz, konponduko den edo noiz pasako den dena. Eta bitartean zuek zer egingo duzue horrela positibo mantentzeko eta etxean ez desesperatzeko? Bueno, ba, momentu dara magu ez, kirol pixka bat egiten zaiatzen gara etxean ere, eta, bueno, irandi goten da batzik bueltaka, baina, bueno, momentuz, zen gaitu, berarekin egon, gauza proposatu berari, sukalden ere ibili, genitu behar egiten bat bizkotxo, krepak albondigak, berarekin ezkenean, beratik ditu beharra, edo berarekin diardu egin beharra, lehen esan izan bezala ere, bueno, pues, eraman garriagoa egiten du dena. Eta orduan, ba, horrela jarraik pixka bat errutina batekin, eta gozatzen, ez? Familiaz gozatzen, eta etxan, ba, etxan egon barra, ba, saiatu, ba, goxo goten, eta buelta ematen, eta buelta ematea honi, eta disfrutatzea, familia giroan. Ea lortzen dugu, azkenean bi aste dara matzagu eta horrein gelitzen dira bi aste gutxienez. Ea nola dihoa, emetik aurrera. Orduan gauza positiboak hartzen, ez? Eta ez pentsatzen hainbeste etorkizunean. Bai, eske ez du pena berezi, nik uste egoera horrakoa da, eta zintzara hasi zer ingo du, zer magnitzen den, guaz da, agua, eta bestea, nik uste guetan bat zari, alde neurrian, bat zuen eta zerrezagoa izango da, beste bat zuen eta zailagoa, baina ba, alde positiboa batera. Ba, eskerrik asko, Olaia kontatzeagatik, nola dara mazun, vale. Konfinamendua. Bai, zure egin, esker. Eta ongi zan. Bai, berdin, animo. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Aste honetarako Gaztezuloko Instagram kontutik egunero eguerdiko 12etan zulotik zuzeneko elkarrizketak egingo dituzte koronavirusaren eta itxialdiaren eragina euskal sortzaileengan zenbaterainokoa izaten ari den aztertzeko. Gaur Zurinei Dagorekin izango da, bihar Irene Paredesekin, ostegunean Xabi Bandinirekin eta ostiralean Ainhoa Larrañagarekin. Horretaz gain Berria Aretoan euskal sortzaileen emanaldiak eskaintzen dituzte egunero, goizeko 10:00 eta arratsaldeko 6:00. Eta bukatzeko, etxetik etxera online bertso saioak ere antolatu dituzte. Ostiral honetan 6:30 izango da. Eta igandean, ordu batean, balkoitik balkoira bertso poteoa egingo dute. Eta orain, saioarekin bukatzeko, bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker, hor egoteagatik, tabiak arte. Thank you.
abiatzen zen.